Kaixo, gaizka naiz, matematika irakasle, eta bideotutorial honen bidez lehenengo mailako ekuazio bat nola bazten den azaldu nahi dizut. Horretarako hurrengo adibide hau kontutan hartuko dugu. Horretan lehenengo mailako ekuazio baten formatua duzu. Prozedurarako pausuak hurrengoak dira. Hemen duzu berriro lehen aipatutako adibide hori, eta lehenengo pausua hau izango zen, hau da, parentesiak egonezkero kendu parentesi horiek. Horretarako, hiru zenbaki honek parentesi barruko adierazpen matematiko guztiak biderkatuko ditu. Eta emaitza hurrengoa da. 3 bider 2x 6x, ken 3 bider 6 18. Berdin 2x gehi 5. Bigarren pausua aldagaia alde batean biltzearena izango da. Horretarako kontuan izan adierazpen matematiko bat alde batetik beste alde batera pasatu eta gero horren ikurra aldatu egingo dala. Emaitza 6x ken 2x berdin 18 gehi 5. Eta hirugarren eta azkenengo pausua aldagaiaren balioa kalkulatzearena izango da. Kasu honetan 4x gehi berdin 23 eta orduan x berdin 23 zati 4. 4 zenbakia biderkatzen duena beste aldera pasatu dugu zatitzen.